Eskoriatzako Elizatietako bataio liburuak nahiko goiztiarrak diala esan geike. Lehenengoa 1526koa da, Bolibar Elizatekoa, eta gerora etorri zian gainerako Elizatietako bataio liburuak. Eta 1556 eta 1550 artean erregistrotako abizenen artean, aste honetako gure izenean izana tarteko ardatza topauko dugu. Okarantza abizena da, Abotzaga Elizatian jatorrixa dakona, zehatzago esateko Okarantza izeneko baserrixan. Jose Ramon Okarantza. Bai. Bai, ezta? Arratzaldeon. Berdin. Sartu algara barrura? Bai, izan. Baimena badaku, oso. Bai. Eskerrik asko. Pasa horrega. Bueno, Jose Ramon, Okarantza baserrixan gauz, Bai. zeube Jose Ramon Okarantza. Esan dugu, 16. menderdialde hasiziala hemen eskoriatzaldian abizenak erregistraiken, eta lehenengoetakoen artean, zeuena Okarantza baserri ontakoa. Baserri hau baina noizkoa da, Jose Ramon? Bueno, hemen lehenengoko zaupirie arbol genealogikoa inge dauena 1467. Orduen esan iten daue, eta elejalde abari izen zen, esan dauena 1416, diputazioan bitu zen behuela dokumentu bat hemengo referentziaz. Okarantza eta hemengo baserrixen referentziaz. Baina ez gauen konsegiru dokumentu horrein kopisa bat edo zer ataratie. Kontu baina, isa 600 urte dago, baserri honek, azkar esaten da. Ikusten dugu kanpotik oin, bate barriztuta badauela, baserrixa garai baten zelako esan ikusteko baina, hortzen, ez da, arrazkixa? Bai. Amurreko kontuik ez dakigu baina, bintzet guk holaxe ezautu goguen ezer aldaketan hasi aurretik. Hortik gaur egunerako kanbixoan, noiz izan zen? 3 ekinaldi daz egine. 60 izen zen lehenengoko aldaketiek, baina ja lanerako gertaute. Ganauen dako, kamarako azezuek eta horri oso. Eta gero gu eskondu bitzenin 73 izen zen, gainetiko oin dauen formie emunde. Da, bueno, gero, gure zuen ez izeti izen zanetik, bi zati inge duko, arrebiek eta nik bizigare bat alde baten, nik beste kaldien, eta oin hementxe bizigare. Hementxe bizigara, zu gainera, betidanik, Apotzagan jaixo, Apotzagan hasi, Apotzagan bizi, ez dakutu saltzeko ezuk ez Apotzaga, ez Okarantza baserrixa ez da? Batabez. Denbora txarrakin bez eta honakin gutxio. Eta usua bera, asko aldatu da urte honetan? Bai, gure ume denborati izugarri aldatu da. Lehengoko hasiri eskolan hemen emongutzen, Elixien aldemenien hor ikusten da. Horko eskinako lehio horrek ikusten denak, ez da? Izan zen, eta bertako abariek emote duen eskoli eta gero eskolietza hemendik. Eta eskolietza fan, etorri, eskaldo, barriro eskolara fan. Egunero? Egunero, hori oinez, eta lokatzara asko bizimitektien eguela. Hori da, esan doztazu lehen, ez da, lokatza askoko egunia izaten zalau. Bai, hemen auzo barruen da lokatzara askoko parakie izan zen beti. Esan duzu, ez? Baserrik bizitzen ja, zerbait berezitza bazukain edo pilimate danetik? Danetik zerketa zen, baina zan epoka bat oiluak eukidituen. Oiluak? Bai, amafate zen Bergara eta Mondrauera merkaude arrautzakin. Bertako oiluek mundako arrautzekin? Eke izatezan mezklain zailioen, kompostua eke gertatzen.
Haike gertatagoen ekarte zituen pentsuek Donostietik Bitoixetik, garixeta hartu etxien hartzezan, eta areina astute eitiko bi zituen komponentiek detaile bat izatezan Murziatik Eskoitzara etorri, biekantie etortezan oinez apotzara hemengo zonan piperrautze gehixen konsumirute gauen klienti gitzelako. Zeuek? Usetazan kolorante moruen pentsuen dako, arrotzi gorringue gorriz. Gorrixe urten zeitzen. Jose Ramon, esan dugu, 600 urtetan, isa 600 urtetan, zeuen familixan gondala ez da, baserri hau, okarantza baserritxa, eta hori, dakotzue jasota, zuaitz genealogiko baten, politxa oso. Fango gara ikustena? Bai. Guazen ba, salutza. Bentzen, ez da, Jose Ramon, esan duena zuaitz genealogikoa, 1817 hasten dana, eta, zeure alabak agertzen dira bertan. Noizkoa da, zuaitz hau, eta zein egitekoa, ze dotoria da benetan, Aitekin jakoa. Zeure aitekin jakoa. Bai, ordu asko paseta hauen Elisako liburuek ekarte zituen, eta auzo batetik baino gehixauti ekar zituen hori lanketako. Gaur, Elisako liburu epe, ez daz Elisatan, danak obispaure iruen dadaz, eta zeo zer guru oso aklaretie, topetie, internetien da zela, baina ez da igual. Ez da igual liburu bat hartut astiro haren astarrenak. Piztian atzetik fatia, ez da? Hori da. Esan dugu gaina, kuriosua dala, itxuria elegantia dakolako, narrua dau. Narru da, bai. Etxeko txal baten narrua, izen zen bieldu kurtiri izera eta kurtirut ekarri, eta gero barriro da. Haiteke gertau, eta hau eiteko erun hauen, idazteko erun hauen binaspre, bitio izera. Eta harik izen ziren idatzi ero inauenak. Zuaitz genealogikoa, eta bertan, Okarantzatarren armarrixa ikusten dugu, ez da? Hiru hotzor protagonista. Hemen ikusiko dugu, baina etxian kanpoaldian baita, ez da? Etxian paretetako baten baita. Noizkoa da, armarri hori? Originala da, hasierakoa da, edo ez? Ez. Haitek berak ezauela ezautu armarrixen. Ondarrak eta, haitek esaten entzela, han mentaz da zatitut eta zerien. Baina lehenau horra aldera, hori estera dau, da lehenau oestera eguen orman eguela. Baina hori hormioi danoi jauzi egin zan. Esate eguen ez. Eta hondiuka ormatan igerten da, kantoietan euken deformazioa guztiz korregirugari gehatute dau. Eta desaparizan, haren gogotxue beti uki izen hauen barrio nunbaiten ipintzeko. Eta puñetiarrak egin zen, behuken horretik relazio berakein eta Javier Bikuña, jarri oinatiarra, aurten hilana, baina esku honekoa. Bai, Javier Bikuña zan bai. Zarri hote zan haitekin, ja. Eta hortxe, kanpoan dakutzue jarrina. Okarantzatarrak, okarantza azteko abizena beha, okaranetik dator, okarana dauzen lekua, alaxe da? Hori esaten da, okarana. Hemen inguru baina esan duztezu okaranak egon, eusula ez da? Beti izatu izan jo. Beti izatu izan dituzuta. Familia garrantzitsua, izan ez, garai baten hemen apotza inguru hontan? Bueno, egon bideu pleituek kanzile izan baina hori zen da eukitekuek
gaztainoide jentiekin, orduan terrenuek, bakanauek ibiltzeko eta eukien deretsuek eta abar. Eta, bueno, nek ez da gero horri gauzok aztertute ez badaukutzu, zenbateainoko garrantzitzu zer eukieuen, ez? Baina, bueno, Valladolideraino fan bazian, zeo zer izango zan, ez da? Zeo zer izango ziren. Eta, bueno, leu ziren, abare kapellan izetea erreginiena, da, oin, ez dakit justo ze erregina zen, ero oinauku, ero lentsuoku, baina, azterrena badaz izendakuena. Eta gero, Jose Ramon, ez dakit, 1970 okarantzattarrek afizin hori okain, baina zure aitak eta zure aitajunak irakurteko behintzat bai, ez da? Bai. Nik aitakun ez gauen ezotu, baina aitek, bai. Neurri bari ezateko arek goxa eta gaba, biseik kentzen zen irakurtzeko, etxetik kanpora fanizkero barrio liburu bari itzangotetan sekula. Eta irakurri zer? Danetik. Danetik? Eguneroko periodikotik, koranea ino. Eta oinokan gordeta dakotzu, ez da? Garai hartako liburuak, zeure aitak... Bai, batzuk badaz. Gordeta dakotzu. Eta zeuke badakotzun, irakurteko afizin hori hartu duzun, edo hori genetan etorri dan, edo ez? Ez, niri txate pegau. Akaso honek nire alabok igual, ni baino gehitxu, baina nik ez duket hori afizino zeroi, ni liburu bat hola zendu ikusik ja... Lartxo. Lartxo. Jose Ramon Okarantza, eskerrik asko, manetan, gaur zeure etxian hartziarren, eta Okarantzatarren inguruan, Okarantza baserritxan inguruan, gauzan edanak kontatzearen Jose Ramon, eskerrik asko, eta beste bat arte. Eskerrik asko, zeuri.